Horregatik, lehendik bizi direnak eta oraindik euskaldun ez direnak, eta datozen berriak, doainik eskainiko diegu, harrera horri egiteaz gainera euskalduntzea. Ustez herri euskalduna dugu. Erdia baino gehiago bagera euskaldunak, baino gero eta gutxiago hitz egiten da euskaraz. Etxetik hasita, erditik gora da familia bidez transmititzen dena, jatorriz euskaldunak geanak. 40% eskolak euskalduntzen du. Eta hor ere, meritu itzela daukate bertan dauden ikastetxeek. Baina gero herri mailan, ahalako alegina egin ikastetxeetan, eta hori alperrik galtzen ezin dugu utzi. Euskara erabiltzeko baliabideak jarri behar ditugu, espazioak sustatu behar ditugu, saritu egin behar dugu, ikusi behar dute importantea dela. Eta hori alor guztietan.